eskubideen urraketa dakarrerako. Gure auzoa konprometituta, langilea, kontzientziaduna eta solidarioa izan da, eta izan behar da. Bertan bizi garen jendeen ugaritasuna eta aniztasuna aberastasun moduan bizi dezakeena. Horretarako, gutxi batzuen interesak defendatzen dituzten ideiak alboratu eta guztion duintasuna elkarrekin eskuratu behar dugu. Arrazakeriaren gainetik guztion auzo guztiontzat. Eskerrik asko! Sartu eta irritxika astean, pitxilorekin puzera, egiten zudatea, begietara begira, hauzi nahi dizute esan, begareno! Maite zaitut, maite zaitut, pilla, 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 patata tortilla, maite zaitut, maite zaitut, ilargiraino eta vuelta. Polita zarete! Adaia zarete! Jatorra zarete! Baita garria! Autoestimo a tope! Gora dia!